Aspaldiko kamarak, Ure bintzazarra izango da. Merke hosi egitezu? Merke hosi? Hortxe iztaketeta. Zezi ontan egon da. Zene izo? Hemen, plato. Hau gata ez brokoli. Poliflora? Poliflora? Haimeste berdurekin, 100 urte ingo itxezuzu? Zein berri bestela? Bai. Barituta egiteo. Izkutatu gainean doble lan amateziak eta. Oso polilla hauek, Oso polilla hauekela. Hementxe hau? Alkate jauna. Lego Laskaune, ongi izan esatxeaga. Amezketa, kitxeta, behin maite zautzen egin gitatzen. Laskau konektaba, hande. Bai, bat egin gara egin aztu. Agi, alkatzen duen. Behin maite, alkatzen zuen. Bai, nik grabatzen egin izta.
Onto zu hartuako aldie. Nundiken onto. Jode. Oiga, saldu behar du, Hoi gona, gongo je, Xuxurik eta. Erra, Bai. Iñaki, nundi hartzen jo? Bai, esan zen leku ezan hoi. Gure etxetik gartza bitetzen. Gure etxetik gartza bitetzen. Gartza bitarten urruti xabarri balango bat artea? Ez? Ba, noiz, hartu berrik izango, Atzu goizen? Ez zegoela dema zuen, baina bueltatik behar zena hontzat, boto zoi hartuta da. Ordu erdian hontzat. Ze, eharrak. Suertea izan zuen, Bai. Hore hartu zua ondo, hau. Estela, ez da ikusten? Hola. Zoazte! Bale? Dena dati, Gaztainek eta urrek eta... Bai. Arrotzeke bai? Zuntzako Bai? Txurarrako bide? Esan diz, lurrezek esan diz, bai? Zer pixkat hartu behizut? Azten txikioi pixkat, bizkotxoa. Txon. Hartu. Bai, hartu. Hola. Zorionak, Datzu dute, Zorionak Jon. Oso. Anen. Hau zegurrek. Zegurrek. Zer? Bai. Hementxe, grabatzen dena. Pinta, que gaina, Hombre, olentzen ona.
Joder. Josta bogozu, Merke. Merke josta bogoela. Eta nahi. Bizkotxa puskatu bat nahi aduzua. Eta imot,